Hilabete berri bat hasi dugu oraingo astean, uztaila, oporretarako hilabetea, sasoiko beste batzuekin batera askorentzat, eta horiek gozatuko badute lanerako beste hainbatentzat. Jaiegunak dituztenei aisialdia bermatzeko, otorduak edota lolekua eskaintzeko. Landa ostatuak dira aukeretako bat, eta horiei buruz ariko gara gaur berbagai saioan. Bi solaskiderekin arituko gara. Idoia Ezkurdia da bat, Nekaturreko gerentea. Euskadiko nekazal turismo, landetxe eta landa apartamentuen elkartea da Nekatur. 1981an sortutakoa. Eta elkartekide diren ostatuak bisitarientzat erabateko euskal esperientzia bizitzeko abiapuntua izateko helburuarekin lan egiten duena. Bergarako Lamaño Etxeberri landetxea da ostatu horietako bat, eta bertako ugazaba gure gaurko bigarren gonbidatua, Maite Aristegi. Maite Aristegi eta Idoia Ezkurdia, kaixo eta ongi etorri bioi. Kaixo. Hauxe da, zuentzako goi denboraldia? Bai, orain hasten gara uztaila eta abuztuko hilabeteak, ez, guretzako da, bezero gehien edukiko dugun urte garaia, ez? Eta hortxe aitu geha prestatzen, sustapenak egiten eta ekintzak egiten, ez? Erakartzeko bezeroak gure landa ostatuetara, eta orain ikusi barko dugu zein den erantzuna. Abuztua behar bada, gehienekoa ala aldatzen ari da? Bai, momentuz, oraindikan, abuztua esan behar dugu dela, eta hor bai, iaz adibidez abuztua bukatu genuen 83% okupazioarekin. Eta momentuz orain, datuak, oraindikan azkeneko orduko erreserbak izaten ditugu, eta goraz dihoazte, baina, Gipuzkoa bezera orain daukagu 75% okupazioa, hemen eskualde honetan 78%, eta berriz uztailan, 60% eta Debagoienan berriz 69%. Datuak iazko berrintxoak izaten ari dira, baina ez bakarrik abuztuan, baizik eta beste urte garaietan ere ikusten ari gara hazkuntza bat. Batipat maiatza ekainako hilabete hauek, eta gero baita ere, segun eta eguraldiak ere laguntzen badigu baita ere ikusten dugu hor, urri eta azaroko hilabete horiek ere luzatzen juten direla. Eta diozunagatik eskualdeko datuak ere onak dira, Gipuzkoako bataz bestekoaren gainetik daude. Bai, datuak onak dira, iaz ere onak izan ziren, bataz besteko, zuk esatezun bezala, Gipuzkoakoa baino altuxoagoak izan ziren, eta espero dugu aurten ere izatea, eta batipat delakon eskualde bat nun erakartzen duen, ez? Bai errekurtso, bai naturalistiko, eta bai kokapena ere oso garrantzitsua da. Hau da, bezero asko dauzkagu, hartzen dutela Debagoieneko inguru hau, ez? Gero mugitzeko lurraldean, ez bakarrik Gipuzkoako lurraldean, baizik eta Euskadi mailan. Bai, nik uste dut, egiz esan da kokapena privilegio duna gaela. Edozein tokitxara jagatzeko, ordu erdixan, iristen za edozein hiriburutara, eta kokapena oso ona dela. Eta gero, baitza gero eta geixo baloratzen dela, nik uste dut, beste turismo mota baten bila datorren jendia asko baloratzen dabela gure inguru hau. Bentsat, nire susmoa ikusten dutena da, jende asko datorrela turismo masifikau horri ies egin nahi xan, ez da? Eta orduan, hemen lasaitxasuna batzutan lasaitxasun gehiago igual, baina bai horren bilabe etortzen dela jentia eta errekurtzuak egiz esan da dauzkau danak inguru hau bai natura aldetik, inguru aldetik dauzkagune auzo zoragarrixak eta alde hortatik eta ibilbideak eta hola, baina gero baitza historixia, arrixak, ez da, daukagu patrimonixo bat, izugarrixa dana eta hori asko baloratzen dela. Zorionez, pero bere neurrixan, esango nuke baina arte, eta horrepe balixo dau. Eta gero, ezin du gaztu langile jentia. Bai, gareia, uztaila, abuztua,
turismoa tope, baina jende asko baitza lan egin behar izaten da bela sasoi honetan, ze igual lantegi askotan eta konponketa lanak egiten dira, eta berrizte edo pintatzerolako lanak, eta egiz esan da urtero egoten da kopuru bat hortara etorri beharra izaten da bena, eta horrepe laguntzen dugu okupazioa osatzen, egiz esan da. Okupazio batuetara etorritara Maite, zuen kasuan, Lamaño Etxeberrin esate baterako, uztaia, abuztua, irailerako ezer reserba dituzue. Bai, ondo, badoia, geixena gainera, guia 26 urte doia hontan. Eta orduan ja, jentiak ezautzen zaitxu, eta egiz esan da, dauzkatenak, danak dia lehen hau egondakoak, eta asko errepikatzen dabe urtero. Eta ne uste dut, askon kasua dela, ja behin denpora bat doiasunean, eta gu plataformatan inunez gare, nekaturren bakarrik, eta orduan nekaturretik etorri aldien batzu, baina geixena eta egiz esan da, niri be gustatzen jat, ze da, azkenian gure establezimentua, gure etxiak, badie, hori, etxiak, ez dakizu, azkenian lagunak, familiak, etxeko atiak zabaltzen dituzu. Eta txikisa die, gabaitxo orekatuak, eta orduan egiten dituzu hor lagun, amistade, bezero baino geixau dia. Hori da, ez da, udan familia handitzea moduan, baina jada familiakide egindakoekin, ez da? Bai, eta eren arazuek ezautzen dituzu, eren zerak, eta ja, asko gainera preminia sentitzen da, bezke. Ezke, irten biaga hemendik, gero aldaketa klimatikoa eta nik uste dara faktore oso garrantzitsua bizi garen garai hontan. Lortzen duzu zuek 100% betetzea zuen etxea? Bai, lortzen da. Zenbat lagunentzako tokia duzu? Bai, gela doble, soplatorioa jartzeko aukeriakin eta bi apartamentu, bai. Bai, eta, hemen gure baiaran, turistifikazioaz hainbeste berbaitzen da nontan, aukera dare hundio. Edozein kasutan zuk aipatu dituzu Maite, langileak, langile jendea, eta baita uda sasoi honetarako ere. Garrantzitsuak dira pixka bat zuena moduko azpiegitura bati eusteko, ez da? Dudabarik. Gure kasuan, eta hemen inguruan gehixenok, langile jendia eta inkluso bertakuak etxe bizitza alajamentu arazua daukenei irteera emoteko, gure etxia betetzen dabe zer hori, zerbitzu hori, ez dagolako baitza inbesteko eskaintzia, ez da? Orduan, langileak eusten dabe hein handi batian urte osoko martxia, bai, oso importantia dira. Erreserba batuei egin diegu erreferentzia, noiztik hasten dira ordea erreserba horiek erritmo hartzen? Uda sasoia gerturatu ala, abiadura igotzen joaten da edo ze ohitura ditu jendeak zentzu horretan? Segun eta jatorria, adibidez atzerritarrak bai daukate ohitura asko lehenago hasteko, hau da, urte hasieran jada erreserbak sartzen hasten dira, eta gero bai, nik uste hor dagoela pixkat muga Aste Santu ondoren, ez? Aste Santua pasatzen da, eta estatuko bezeroak ja hasten dira pentsatzen, ez? Urrengo oporraldi garaia noiz den, eta ja Aste Santutiken aurrera. Baina bai egia da, joera bat dagoela jada COVID-a baino lehenago jada hasita zegoena, baina COVID-a eta gero are eta gehiago dena azken momentuko erreserba joera hori. Eta bai horrek egiten du prebisioak gero eta zailago egitea. Eta batipat baita ere, azkeneko momentu horrek egiten du faktore batzun eragina, ez? Hau dira, eguraldia. Gure aldetikan, eguraldiak ere eragina egiten du, erreserba dinamika hori edo altuagoa izan, edo ez zain altua izatea, ez? Orduan, horren zain ere egoten gara, inkluso orain, ez? Uztaila hasiera hauetan ikusteko ze joera izango duen udako erreserbak. Bai, izugarri markatzen dago, eta gero askotan gainera sentitzen za, askotan iragarpenape ez dabe asmatzen, eta igual pentsauaz freskoengo dabela, gero bero, eta batzutan errudun da dana sentitzen zala, ez da? Bai, hor dauku zer hori, baina asko datoz
freskura horren bila, natura baten bila, Bai. inguru bat, kultura bat, Bai. egiz esan da asko doku eskaintzeko, baina, bueno, zaindu biharra daukago baita. Zuk aipatu duzu Idoia, jatorriaren arabera ere akaso ohiturak ezberdinak direla, ez da, erreserbak egiterako orduan, nondik etortzen da jende gehien gurera? Orain uda partean, ustailan adibidez, oraindik bazkau euskaldunak. Hau da, euskaldunak, aste buru edo egun batzuk pasa nahia, ez? Behar bada igual euskalduntara beste lurralde batzuetatik, baina gertutasunekoak, baina bereziki estatutikan. Eta estatutikan bai Kataluniatikan datozkigunak, Madriletikan, Valentzitikan inguru hortatikan desente, eta azken urteetan, aipatu dugun aldaketa klimatologikoa eta berotasun igoera, temperatura igoera horiek direla eta, dibidez, Andaluzitikan, Murtziatikan ere bai, baina ez dugu ahaztu behar atzerritarra. Hau da, atzerritarrako datuak gero eta gorantze egin dute azkeneko urteetan, momentu honetan udan gaude 25%, hau da, lauetatik bat atzerritarra da, eta hor bereziki frantsesa. Gertutasuna dela eta frantsesa da gehien, baina baita ere beste Europar jatorritikan, adibidez Erresuma Batutikan, Belgika, Alemanitikan, Italitikan, bai dauzkagu baita ere pertsona atzerritarrak ona Gipuzkoara eta ona Debagoienera etortzen direnak. Geroz gehiago hortaz. Eta atzerritarrak ero depasokoak be asko izaten dira. Da, igual, hegoaldera doiazenak, eta bai Belgika, Frantzia, bai Alemania tipe, eta bai igual egun baina askotan gero igual leku honezkero bi egun behitzen dituztenak, eta bueno, ezautzen da benak gure ingurua eta estimau. Horrepe asko emoten dira sasoi honetan. Eta zein da, bisitarien profila zeren bila datoz? Bueno, nik usteango nuke batipat gure landa ostatu mota aukeratzen dutenak, batipat nahi dutela lasaitasuna, inguru naturarekin harremana nahi dute, baita ere, esan hemen komunikazioak onak dauzkagu eta gertutasuna daukagu puntu batetik bestera juteko, orduan horrek erraztasuna ematen du, eta bai egia da, hemen egon arren, kostaldea juten dira, Donostira juten dira, baina bai gure helburua, bai nekaturretik da, ez bakarrik gure landa ostatuan egotea, baizik eta inguru horretako, bai errekurtso, bai jatetxetara jun, bai bertako produktuak dastatu, eta dastatu eta erosi eta eraman, baita ere, ohitura hori badago, ez? Eta orduan, gertutasuneko turismo hori sustatzen dugu. Baina batipan nik esango nuke, baloratzen dutela gastronomia, asko, baloratzen dute gure paisaia, natura, daukagun kontrastea baita ere ez, gertutasun itsasoa, mendia, baino bereziki gure identitatea. Hau da, bai gure ohiturak, gure hizkuntza, eta nik uste baita ere, hori dena gure landa ostatutan sustatzen dugula eta erakusten diegula, ez? Guregana etortzen dira eta guregan ostatu hartzen duten, ez? Nik uste identitatea dela zerbait desberdintzen gaituna, ez? Beste edozein landa ostatu lurralde batean egoteak edo hemen Euskadin, hemen Gipuzkoan Debagoiena egoteak, ez? Eta zuek Maite? Bai, nipe esango nuke olakitzeko, nik uste da jendia gainera bai batzuk etortzen diela, ez dakiz pasatzen da, batek liburu bat etaratzen da belako, danakara joaten dira, edo argazki bat irten dalako, ez dakin nun, danakara aurra ikustera. Baina bai dela, bentsat bezero asko, beste zerbaitzen bila da bilena, ez da? Eta dana joango ez dien edo beste eremu batzun bila datoztenak. Mendixan bilabe asko datoz, espaldian da, gure ingurura asko, gure historizia, gure elizak, museuak, bueno, asko baloratzen ditue, eta saiatzen dira hor, eta, bueno, esan dituzun danak, ez da batez behi identidadia, eta pasatzen dana askotan gure baiara honetan, karo, hain industriala izen da, askotan falta ditugu hor, batez be, agostua izaten da, penagarrixa izaten da, badatoz gure gastronomia dastatzeko, bertan erosi eruateko, eta zoritxarrez hor ez dugu lortu hundio zabalik eukitzia
gutxieneko kopuru bat, ez? Eta, bueno, ni bete esaten dut, Bergara, adibidez, gozogintzan, munduko txapelduna gaz, ez dagolako gozoik inun, baina zoritxarrez badanak itxitxa goten dira, ezin erosi, adibidez, ez? Eta apenas jende bat etortzen da horren bila, eta kontraste ondisa dago, Donostia baten dana lepo, eta hemen jendia bai lotan, beteta dareza, baina gero bertan bizitzasun hori falta. Ez da erreza, ulertzen da, jendiak urte guztian lan egin da benak, oporrak hartu behar ditzuala, eta tabernak izten dia, dendak izten dia, baina penia da. Errekurtso moduan, ikuste dut, baiara bezala, hori gehiago landu beharko ginuki. Guztioi gustatzen zaigulako, ez da, mugitzen garenean, aukera edukitzea, ez da, zerbait hartzeko, zerbait ikusi, erosteko, ezagutu, horretarako guztirako, ez da. Eta Idoiak aipatzen zuen, pixka bat gertuko turismo hori sustatzeko ahalegin horretan, garrantzitsua da, azpiegitura bera ere, gertu edukitzea datorrenari erantzuna emateko. Bataz beste, erreserbak zenbat egunetakoak izaten dira? Segun eta bezero mota. Hau da, nik media bat bezala esatearren, orain udan, estatuko bezora marimada 4-5 egun izaten da, atzerritarra marimada 7 egunetara ere iristen da, pixkat hori da, baina bai urtekoa kontutan hartzen bada, gu hor 3 gauetara iristen geha, hau da, hotelak edo bestelako ostatu motak baino pixkat altuxoa daukagu. Bai, gehienak, bosei, aste betekoak asko izaten dira. Bai, hola bentsat ezautzen da benak eta datosuna pixka lasai egotera edo... Eta bestela beha, bai, hoxe, 5 egunetik, 7 egunea, eta bueno, egonaldi politxa dira. Euskadiko landa ostatuen elkartea da, Nekatur, nekazal turismoak, landa etxeak eta apartamentu turistikoak barne hartzen dituena, ze diferentzia dago horien artean? Nekazal turismoak eta landetxeak araututa daude dekretu berdin barruan, kasu bakoitzean, nekazal turismo kasuan, bai ala bai, nekazaritza abeltzatzeko jarduera bat dago. Landetxe kasuan, landa eremuan dago baita ere, baina ez dauka jarduera hori. Bai egeda, bai modalitate batean eta bai bestean, baita ere alkiler mota desberdinak dauzkate. Hau da, batzutan logelak alokatu daiteke, kasu horretan 12 plazadia gehienez, baita ere osotasunean baita ere, hau da etxe oso bat, edo baita ere apartamentu motak eduki ditzakete, eta beste aukera bada mistoa, adibidez Maitek daukana, eduki dezaketela logelak eta gero apartamentu eren bat. Eta bestalde landa apartamentuak berriz, beste araudi bada, apartamentuko araudi konkretua daukate, kasu horretan, bai, nekazal turismo landetxe eta landa apartamentutan 20 garrikin eta dena gehienezea 24 pertsona dira, hau da horietan berdina eta bere izenak esaten bezala landa apartamentuak bakarrik dituzte, ez dituzte izaten logelak. 3 kasuetan, landa eremuan dauden ostatuak, eta batipat bere egunea iriki ziren gaur egun ere helburu horiek nahi ditugu jarraitu, hau da bertako biztanleak mantendu, ekonomia sustatu ez bakarrik gure landa ostatuan, baizik eta inguruko sektore eta errekurtsoetan, eta batipat nahi izaten dena da eskaintza bat eman gure landa eraikin baserria ere mantenduz eta gure kultura eta identitatea eskaintzen. Bai, nik uste dut gainera momentu honetan debatian nagon turistifikazioan eta gentrifikazioan arazo horrekin, masifikazioan kontu horrekin zenbailekutan eta berriz inoiz baino baliosoa dela landa ostatuen filosofia, ez da. Eske justo hortarako sortu ziren, azken batean landa inguruan baserrixei beste irteera osagarri bat emoteko, ez da? Jarraitzu aldo oso zure baserriko lanekin, baina osagarri moduan
zure etxeko atiak zabaldu bezeruei, eta bueno, zure ekonomisia sartu, eta baina hori inguruan aportau. Eta egin zan neurri batzukin, kopuru batzukin, eta beti pixkat oreka hori mantentzeko asmotan, ezta? Eta orduan, gertukua baloreguaz gainera, gertuko ekonomisan baitza eraina, datozenak hemen konsumiduko dabe, hemen gobizixa susteuko dabe, eta oreka, era ordenau batian da. Nik uste dut dela filosofia hori, eta pixkat egungo, deseraikitze, egin beharko dugun deseraikitze prozesu honetan oso importantia dela berriz filosofia hori heltzia eta mantentzia, eta, nik uste dut ekarpen politxa dela guria. Eta kezkatzen zaituztezu bai, turismo masifikazioak, landa eremuetara masifikazio hori heltzeak, egon liteke horretarako aukerarik? Kezkatuko litzaiguke, hau da, noski ez dugu nahi turismo eredu hori, ez? Gaur egun daukagun eskaintzarekin, hau da, landa ostatu aldetikan, ez da eskaintza ekilibratu bat daukagu, hau da, dagoen eskaera eta daukagun eskaintzarekin. Bai da, modelu honetan kezkatzen diguna da, beste ostatu mota batzuk, nun landa eremuan ere irikitzen ari direnak, erabilpen turistiko etxe bizitza partikularrak, nun beste eredu bada desberdina, eta nun guri eskatzen diguna da, eta guk hor baita ere Eusko Jaurlaritzari eskatzen diguna da, baldintza berdinak izatea. Gaur egun ez dauzkagu araudi aldetikan, ez fiskalki, derrigortasun berdinak, eta hor bai desekilibrio bat dago eta kompetentzi bat dago, ez. Eta guri zuzenian, ez badigu eraitzen da, nahiko orekatua dagoela kontuan izan da, baina azken batean turistak doiazen tokitzara hori masifikauta baldin badago esketan hori eraitzen dozko, ezta? Eta, egun hauetan entzutia zenbait herritzen ezin dela bizi, dagoen masifikazio hori dela eta danoi eraitzen dozko. Azkenian oreka bia dela eta neurri bat. Eta, guria beti filosofia hori izen da, ezta? Basarrexei eusteko landa inguruneko gero eta gutxi hau dare, baitza, agroturismo edo basarrexakin loturia okena, baina bentsat landa ingurunean, azkenean beti aportatzen dabe, baina oreka da importantia eta neurrixa, eta bentsat, eta eskaintza emoten duen danok baldintza berdinak eukitzia bentsat. Eta erakunde publikoekin eskutik zuazte, Eusko Jaurlaritzaren eta Aldundien lanilduak bat datoz, zuek aldarrikatzen duzuen turismo ereduarekin? Bai egia da hor guk aldarrikatu ditugunak eta administrazio aldetikan zeuden ikuspuntuak beti ez dute bat egin. Bai egia da momentu honetan eta gaur egungo Eusko Jaurlaritzako turismo sailak legealdi honetan turismo lege berri bat egiteko asmoa da. Kontutan izan da aurreko turismo legea 2016koa dela, urte gutxi dira, lege berri bat berriro egiteko. Horren nahi du esan, turismoan urte gutxitan aldaketa oso nabarmenak egon direla, eta horrek suposatzen duela berriro denon artean, turismo osatzen dugun erakunde guztien artean eta administrazioen artean berriro ez forma ematea turismo lege berri bati, ez? Gaur egun dauzkagun erronka horiei erantzun eman dezan. 1981an eman zituen elkarteak bere lehen urratsak, garai hartan sortutakoak dira lehendabiziko landa ostatuak? Bai, lehendabizikoa 80ean sortu zen, kasu honetan Bizkaiko bat izan zen, eta jada 34 urte pasa dira, hau da urte dexente ez, gure eredua sortu zenetikan, lehendabizi nekazal turismo eredua, 80ko urtean landetxeko modelua jada sortu zen, eta hortik urteak pasa dira nekatur lanean, bere plan estrategiko desberdinekin, hildo desberdinak lantzen ditugula. Lehenengoa Bailarakoa izan zen.
osintxukua, Bizkaian izan arren. Aha. Eta zuenak Maite 26 urte, Bai. 2, 3, hamarkadaotan, zer ikusi duzue aldatzen ari dela? Zein izan da bilakaera? Bueno, nik uste dut, batetikan aldaketa asko egon direla turismoan, bai eskaintza, hau da, egokitzen junta, ez? Eta ez bakarrik behar bada soi bat eskaintza, baizik eta bezeroak ere esperientzi bat nahi du, ez? Eta alderdi hortatikan lanketa bat egon da, ez? Gure eskaintza aldetikan. Gero baita ere teknologiak, hau da, teknologiak ere aldaketa bat nabarmena izan dute, ez? Eta hor bai prestakuntza bat egon da jabeen artetikan, ez? Digitalizazio arlo horretan eta tresna digitalak erabilpen horretan, ez? Eta batipat bezeroak, ez? Bezeroak jada evoluzio bat egon da. Gaur egun telefono zein noski erreserba jasotzen dira, baina areta gehiago erreserba zentralen bitartez eta weben bitartez, joera horri dago. Orduan, weba, app-ak, channel managera, daude tresna desberdin formakuntza behar izan dela, eta hori baita ere gure eskaintza plataforma erreserba zentraletan eta horre edukiez bezeroek erreserba egin dezaten eta gure gana etorri daitezen. Zuentzako Maite, lagungarri da, saretuta egotea. Bai, dudabarik, bueno, elkarti egotea, ezinbestekoa, laguntza izugarrixa da, eta bai teknologian aurrera itxeko, laguntzeko, zabaltzeko, konbenioak itxeko, azken batian rentagarri edo izateko gure lana, eta zelabait da hor, babes bat daukaguna, edo zer gauza dela euren gana jotia. Egisa da aldatu indala, ezin da orokortu, baina bai gero eta geixo igual bezero batzuk behintzat, eta igual teknologia horren atzetipe, zelabait ez dago igual lehenbesteko askon aldetik, beste batzuk bai, baina datoz erenera, eta inguruak bizitzatzera eta hori, baina igual ez dauka hainbeste biharrik gurekin behar baitzeko, ero esperientzia hori hortik bizitzeko aldaketa, eta igual eskakizunape gero eta undixeua dia, biziga mundu baten, amerikaniza bengan pixkat, ez da, dana eskakizuna eta igual gero bete biharrak ez hainbeste, ez da, batzun aldetik. Baina, da portzentai txiki bat igual esango nuke. Undio nik uste dut gehixena badatorrela hori, dakizelako nora datorren, bentsat baldin badaki nora datorren, dator horren bila, ez? Landa ingurune bat, jente familia bat, gertutasun horren bila, naturan bila, naturan faltia hori bai, igarri dela hiri handitzan dago gero eta gehiago konzentrauta jendia, eta ezin da bizi. Batzuk esan da bezke, ni Bartzelonakoa naiz, eta naiz joan Bartzelona zentrora 2 urtetan, hori zaztan aurrekoan. Pentsau ezke, hiriguniak bihurtu die, bizi ezin dako tokixak, orduan, datoz hori, berdian bila, espazioan bila, arnazan bila. Eta hemen idoia, landa ostatuetan egon daiteken premiarik nagusienetakoa kaso gaur egun errelebo aldaketarena? Bai, hori ere mai gainean daukagun erronketako bat da, argita eta garbi, ez? Urte desenteia pasa dira eta, karo, hasiera horretan irikizutenek, jada adin batera iritsi dira batzuk edo iristen ari dira beste batzuk, ez? Eta hor, beranoaldi aldaketa hori, ez? Eta kasu batzutan, sorionez, ez? Bertako familiko norbaitek jarraitzen du, seme edo alaba batek, eta hor, gu hor nekator bezala laguntzen dugu, ez? Tramite burokratiko guzti horietan, eta beste kasu batzutan, tamalez ez dago, ez? Eta hor bai, nekatur bezala, bai aigea, eskualde desbenetako landagarapenekin, AZI fundazioarekin, eta nekatur, proiektu piloto bat ari gara garatzen, nun helburua da,
ekintzaile berri horiek nahi duten landa ostatu bat edo aktibitate batekin jarraitu, eskainez, libre gelditzen dian eta ja araudia betetzen duten landa ostatu horiek, edo alokailuan, edo salmentan, edo aukeretako bat eta lantzen ari garen bideetako bat. Besteak beste, beste arlo batzuk ere garatzen ari gara eta lantzen ari gara, baina bai egia da, zuk esaten zuen bezala, erronketako bat da eta buru belarri gaude horrekin. Eta motx, baina beste lehentasunen bat, gaur-gaurko esku artean duzuena? Bueno, belaunaldi aldaketa hori esan dugu eta momentu honetan guretzako araudiak. Gero eta araudi gehiago dauka gure sektoreak. Eta daukagun araudia ez da proportzionala dauzkagun plaza kopuru edo garen eraikin motentzako. Hau da, gaur egun hemen daukagun araudia edozein 100 logela daukan ostatu mota batek edo nekazal turismo batek bete behar berdina dauzkagu. Eta gero eta araudi gehiago eta horrek bai zailtasuna eta komplikatzen du bidergarritasuna. Hortaz, bideo hori errazten badago oraindik ere zer egina. Tira, onarte, Maite Aristegi eta Idoia Ezkurdia eskertzen dizuegu bisita hurrengo batera arte. Zuei, mila esker. Eskerrik asko.